Ongi etorri aurtengo eskola agenda 21eko aurkezpenera. Bideo honetan, urtean zehar Erandioko ikastetxeek egindako lana eta diagnostikoaren ondorioz ateratako aurtengo proposamenak eta konpromisoak aurkeztuko zaizkie udalari. Aurtengo gaia plastikoak izan dela kontuan izan da. Erandioko ikasle eta irakasleak eskerrik asko urte honetan egin duzuen lanagatik eta ongi etorriak edo eskerrik asko baita bideo honetan eta oneri begirada bat emoteagatik. Badakit aurten oso urte ezberdina izan dela eta Covidak eraginda ezin izan duzuela lan osoa egin. Horregatik datorren urtean ere jarraituko duzuela plastikoen ganeko hausnarketa egiten. Ingurugiroaren zaintza eta ingurugiroa mantentzeko lanak eta baloreak hartzea oso garrantzitsua da. Horregaitik eskerrak ematen dutzuedaz egiten duzuen lanagatik. Baina ikastetxeekin hasi baino lehen, udalak aurreko urtean ikasleek egindako proposamenen birpasoa egingo du. Edukiontzi zenbakiari buruz begirada bat eman dautzagu daukaguzan guztiei. Eta beste herri batzuekaz konparatuta esan behar dugu gure media besteen gainetikoa dela. Beraz, orokorrean beste herrietan baino edukiontzi gehiago daukagu zaborra botatzeko. Egia da, zuek aipatzen zenduen moduan, badagoala herritar dentsitate handian dagozan guneak eta kontenedoreak ez horren beste. Horregaitik lanak amaitu ostean, horre kontenedoreak barriztu egin dira, ikusi duzue barriztu egin dirala urte osoan zehar, eta ubikazioa eskaeren arabera aldatu. Hori zuen ekarpen lehenengo puntuaren ganean. Komentatzen zendu esan ere bai interesgarria zirela lurpeko kontenedoreak egotea. Eta esan behar dentzuet hori analizatu ostean alde batera itzi dugula guztiz. Guk badaukagu hemen lurpean dagozan edukiontzi batzuk eta horrek nahikotxo problema handiak emoten dabe. Batez ere, hatzak direla eta garbitasun kontuak. Orduan, kontutan hartuta eta jakinda garbitasuna guretzako oso gai garrantzitsua dela lehentasunezkoa ondo funtzionatzen ez daben sistemak alde batera utziko dugu. Badakigu ere, bai beste herrialde batzuetan gauza berdina egiten da bezala. Eta hasiera batean horrek lehenetsi izan badira ere, hau da, lurrazpian dagozan kontenedoreak lehenetsi izan badira ere, batez ere ingurune peatonaletan, hori aldatzen dagoen tendentzia bat dela. Eta guk ere tendentzia berdina jarraituko dugu. Komentatzen zenuen ere, bai, edonkiontzi batzuetan ahoa handitu behar zela. Batez ere boltza handiagoak sartu ahal izateko. Badakit, proposamen hau batez ere paperezko edukiontziaren ganean joiala. Eta arrazoitu behar dugu zergaitik gure paperezko edukiontziak hau txikia daukan. Edukiontzi hori batzen da, ez da egunero batzen da astean zehar bakarrik egun batzuetan, 3-4 egunetan. Eta jakin behar dugu tolestu barik sartzen badugu horra barrura kartoia, zer gertatzen da edukiontzia harin baten betetzen dela eta hurrengoa datorrena erabili ahal izateko ez daukala lekurik bere kartoia edo bere paperak sartzeko. Orduan, egoera ondo aztertu ostean, pentsatu dugu hoberena dela horren ahoak ondo zehaztuta egotea. Eta gordetzerakoan edo sartzerakoan gure kartoiak eta paperak ziurtatzea edukiontziaren barruan euren volumena txikiena izango dela. Eta horri bermatzeko aho txikia izan behar du. Esaten zenuen ere bai material organikoaren birziklapenerako boltzen eta giltzen banaketa errepikatzea. Hori betiz dago zabalik. Eta egia da horreri buelta bat emango dautzagula eta biziaraziko dugula. Bat egingo dau, zuek ere planteatzen zendu esan udaletxetik birziklatzeko tailerrak eta sentsibilizatzeko ekintzak. Imaginatzen dut okaratuko dozuela gitzienez altzagan zagozienok egon direla kanpaina ezberdinak urte honetan zehar sentsibilizazioa sustatzeko. Adibidez, aipatu behar dugu hemen orain gitzi, Covida baino apurtzu bat lehenago egon zan garbigune txikia edo. Hor gure zabor guztiak eta gure hondakun guztiak garbigunera joan beharrean, hirigunean bertan utzi ahal izateko. Eta kontzientzia hartzeko horrek, hondakin horrek normalean, modu normalean dagozan frakzioetan,
botatzen ez direnak eta garbi egunera botatzeko hurbildu behar garen horrek, azken finean kontzientzia hartu behar dugu eta saiatu ahal den neurrian garbi egunera eroaten. Planteatzen zenduen ere bai, poner más contenedores de aceite, hau da, olioa birziklatzeko edukiontzi gehiago jartzea. Eta bat gehiago jarri dugu, uste dut bi izan dirala, eta espero dugu jendeak erabiltzea. Ze euren erabilera ere ez da oso altua. Eta hor bultzatu egin behar dugu, bai familiak eta bai gure ondokoei, alden neurrian, koipea ere bai, olioa ere bai, birziklatzeko. Eta, berba egiten zenduan, boltza berrerabilgarriak direzen boltzen gainean. Hau alde batera itzi dugu. Batez ere ikusi dugulako, hau guzti sedatuta dagoela, pertsona guztia daukiela familian boltza berrerabilgarriak, eta dirua zentzugabe gastatzea izango litzateke. Etxe guztietan daukagu, egin behar duguna da erabili, ez boltza gehiago sortu. Eskerrik asko Aitziber. Erandioko alkatearen erantzunak entzun ostean, orain ikastetxen txanda da. ¡Guazen! Empezamos con Tartanga, que nos ha preparado una presentación para explicar los trabajos que han hecho durante todo el año en relación con la agenda escolar. En la etapa del diagnóstico del centro, se pusieron como objetivo reducir los consumos de electricidad, gas, agua y papel. Como podemos ver en los consumos históricos, en la mayoría se han ido reduciendo. También han analizado que el principal medio de transporte de los trabajadores y trabajadoras del centro es el coche o la moto, mientras que la mayoría del alumnado accede al centro en transporte público. En cuanto a las acciones realizadas durante este año, podemos destacar: por un lado, la celebración de la Semana Verde, que tuvo una gran participación y colaboración del alumnado, el profesorado, bedeles, etc. Y también hicieron diferentes ponencias. También se colocó cartelería y una exposición fotográfica. Y en el centro también ha participado en el programa de Aster Costa, analizando parámetros físico-químicos y microbiológicos de la playa de Achaviril. También han hecho publicaciones en la web con el hashtag por el clima. Por último, se quiere destacar la gran participación de los ecodelegados y las ecodelegadas este año. Muchas gracias, Tartanga, por la presentación. Orain, Ignacio Aldekoaren txanda da. Ikastetxe honetako gela batek herri diagnostikoa egin ahal izan zuen. Diagnostiko hau egiteko, ikasleak ikastetxe ondoko parkera joan ziren plastiko bilketa bat egitera. Ikusten duzuen moduan, beraien proposamena parkean sailkatzeko paperontziak jartzea da. Minutu gutxi batzutan, zabor pilo bat jaso zenuten. Zorionak! Mila esker Ignacio Aldekoako ikasle guztiei. Lan bikaina egin duzue! Jarraian, Jado ikastetxearen aurkezpena daukagu. Lehenik eta behin, ikastetxean soinu kutsadura murrizteko ekintzak azalduko dizkigu. Hau guztia azaltzeko, kroki maskota izango dugu bidelagun. Lehenik eta behin, diagnostikoaren antolakuntza azaltzen digute. Ondoren, diagnostikoa egiteko sonometro batekin neurketak egin zituzten adibidez. Azkenik, ekintza planaren barne bi konponbide hartu dituzte. Aulkietan tenis pilotak jarri eta soinu semaforoak erabili.
Horrez gain, beste ekintza batzuk eraman dituzte aurrera. Plastikoaren kontsumoa murrizteko 5 ideia botatzen dizkigute. Orain, ikastetxearen proposamenak eta konpromisoak ikusiko ditugu. Guk jadotarrok plastikoaren kontsumoa gutxitu nahi dugu, eta hori lortzeko 4 helburu ditugu. Hamaiketakoa taperretan ekarriko dugu eta horrela ez dugu plastikozko enbaseak erabiliko. Ikastetxean zein etxean biziklatzen jarraituko dugu eta ez dugu zaborrik botako ingurumen naturaletan. Iturriko ura edango dugu eta plastikontzako alternatiba iraunkorragoak diren ontziak erabiliko ditugu, kristalesko edo metalezko botilak adibidez. Azkenik, erosketak egiteko oihalezko poltsak erabiliko ditugu eta beti saiatuko gara kilometro zeroko produktuak kontsumitzen. Jado ikastetxetik 4 proposamen pentsatu ditugu, eta gustatuko litzaiguke zuei ailegatzea. Lehenengo proposamena hau da. Orain, hemendik aurrera, maskarillak derrigorrezkoak izango dira, baina gehiengoak ezin dira birziklatu, beraz, hondakin asko eta oso kutsagarriak sortuko egingo dira. Agian irtenbide jasangarriagoa izango litzateke berriz erabiltzeko oihalezko batzuk banatzea. Bigarrenez, pentsatu dugu KM0 produktuen kontsumoa bultzatzea. Hemengo ekoizleen produktuak baloratzeko eta ekonomia jasangarriagoa sustatzeko. Hirugarrenez, Erandioko dendetan hau gertatzea gustatuko litzaiguke. Hau da, oihalezko poltsak banatzea plastikozkoen erabilpena murrizteko. Eta azkenik, gure azken proposamena plastikozko botilen kontsumoa saihestea da. Erandioko umeen artean beste material iraunkorragoaren botilak banatzea da. Espero dugu gure proposamena kontuan hartzea. Eskerrik asko. Azkenik, Erandio Institutuaren txanda da. Ikasleek proposamenak eta konpromisoak helarazten diote udalari. Ni konpromiso hartzen dut, plastikozko bilgarriak dituzten produktuak ez erosteko. Hemendik aurrera saiatuko naiz, hamaiketakoa aluminio paperean ekarri beharrean, tuper edo oihalezko boltsa batean ekartzea. Koronavirusagaitik erabili behar ditugun eskularruen kontsumoa murrizteko konpromisoa hartzen dut. Horren ordez, eskuak sarriagotan garbituko ditu. Ni, irtera batera noanean, plastikozko botiletan datorren ura erosi beharrean, ura kantinploran eramango dut. Udalari eskatu nahiko nioke, Erandion dauzen parkeetan, mota guztietako hondakinak botatzeko paperontziak egotea. Kalean dauden plastikoak garbitzea eskatu nahi diot udalari. Bestela haizeak eraman eta naturguneak kutsatzen dituzte. Udalari kontzientziazio kanpaina bat egitea eskatzen diot, adibidez, estoldetan hemen itsasoa hazten da bezalako mezuak idatziz. We're far from home, it's for the better. What we dream, it's all that matters. We're on our way, united.
horrei zorionak eman behar dutzuedaz, ikusita zintzuk izan direzan zuen ekarpenak ikusten da, eta argi oso nabari dago egin duzuen lana benetan hausnarketa sakon batetik datorrela. Oso gai ezberdinak ikutu duzuez, eta horrek aditzera ematen dau plastikoen murrizketaren ganeko daukazuen konpromisoa benetakoa dela. Oso ekarpen interesgarriak, aztertuko duguz danak. Uste dut batzuk errezagoak izango direla aurrera eroatea besteak baina edozelan mila esker guztioi egindako hausnarkenetengatik, egindako lanagatik, eta beti prest egoteagatik proiektu honetan aurrera egiteko eta garrantzitsua ondino prest egoteko ingurugiroa zaintzeko. Mila esker.